Kaixo guztioi, bideo honetan 89ko uztailean agertutako ariketa egingo dugu, magnetismoarekin zerikusia daukana. Esaten digute eremu elektriko bat daukagula, ematen digute bere modula, bere norabide noranzkoa, esaten digute K dela bere norabide noranzkoa, hemen jarri du gautu bezala, horrek esan nahi du eremua OZ-aren ardatzaren noranzko positiboan, hau da gora egiten duela. B eremu magnetikoaren berdina gauza guztiak ematen digute, esaten digute J dela, horrek esan nahi du OI ardatzaren noranzko positiboan, hau da, eskuinera egingo duela, eta esaten digute daukagula protoi bat. Vale, esaten digute mugitzen dela, eta bere abiadura, oraindik ez dugu marraztu, bere abiadura izango da honekiko perpendikularra eta honekiko perpendikularra. Hau bada OI ardatzaren paraleloa, hau bada OZ ardatzaren paraleloa, garatzen zaigun beste norabidea hauekiko perpendikularra dena da OIza. Horrek esan nahi du, abiadura nolabait egongo dela, edo OIzaren noranzko positiboan I, edo OIzaren noranzko negatiboan, minus I. Hori da, jakin behar duguna. Esaten digute marrasteko honen gainean agertzen diren indar guztiak, beraz ikusi beharko dugu indar magnetikoa nola egiten duen, indar elektrikoa, orain kalkulatuko dugu, eta baita esaten digute determinatzeko, aterako zaigun abiadura. Hemen klabea da, aurreko ariketa bat, ustut zela 95 ekaina edo 95 uztaila, baita ere bideoan dagoen eginda, aurreko bideoa, ez dela desbideratzen. Horrek esan nahi du, protoiaren gainean eragiten duten indar guztiak elkarra anulatu behar direla. Hau da, indar magnetikoa eta indar elektrikoa adierazterakoan elkarra anulatu behar direla, eta hortik jakin aldugu modula. Abiadura eskatzen digute, eta gu indar magnetikoa eta gauza guztiak kalkulatzeko jakin behar dugu abiadura onuntz edo onuntz egiten duen. Nola ez dakigu, egingo duguna da, ariketa batziko dugu abiadura eskerra doala onartuz, eta baita egingo dugu abiadura eskuinera doala onartuz. Hau da, bi aldiz egingo dugu gauza berdina. Eta hortik ikusiko dugu zein den posiblea eta zein ez. Hau da gure A egoera, zeinetan abiadura noranzko positiboan egiten duen I, eta izango da noranzko negatiboan egiten duenean minus I. Ikusiko dugu egoera honetan indarrak nolakoak diren, eta egoera honetan baita ere indarrak. Lehenik eta behin, karga positiboa da. Beraz, karga positiboa bada, indarra eta eremu elektrikoa noranzko eta norabide berdin izango dute. Hau da, indar elektrikoa gogorantz egingo du. Kasu honetan, berdina, karga positiboa eta eremu elektrikoa gogorantz egiten badu, indar elektrikoa gogorantz egingo du bi kasuetan. Eta hori da, hemen adierazi duguna, indar elektrikoa gogorantz bi kasuetan. Eremu elektrikoareko paraleloa. Ikusiko dugu ze gertatzen den eremu magnetikoarekin. Jakiteko, hau da indar magnetikoaren adierazpena, hau gogoratu behar duzu indar biderkadura vektoriala erabiltzeko lagungarri bezala, karga positiboa da, beraz, honek ez du ezer aldatuko. Jarriko du hemen positiboa dela, beraz, ez du eraginik izango. Karga negatiboa izango balitz, abiadura kasunet esaten dugu OIzaren noranzko positiboan, beraz, I. Eta B badakigu dela, J-aren, J izango dela bere vektor unitarioa. Beraz, V bider B biderkadura vektoriala, I bider J, K ematen digu. Beraz, indar magnetikoa K goruntz egingo dugu, marraztuko dugu. Bigarren kasuan, nola esan dugun abiadura izango dela OIz ardatzaren noranzko negatiboan, hemen da minus I izan beharrean. Eremu magnetikoaren vektor unitarioa J ez da aldatzen, I bider J K izango da, baina negatibo honekin minus K bihurtzen da. Honek esan nahi du, lehenengo kasuan indar magnetikoa K goruntz egingo duela, eta bigarren kasuan minus K beruntz egingo duela. Hemen gora eta hemen bera. Beraz, gogoratu, ariketak esaten digula gure protoi sorta ez dela desbideratuko. Bi indarrak gora egiten badira, ez dira anulatuko, batuko diraien artean, beraz, asko desbideratuko da gure protoi sorta. Aldiz, bigarren egoera honetan, indar bat gora egiten du eta bestea bera. Justo modulo berdina izan ez gero, anulatuko dira eta gure protoi sorta mugituko da abiadura konstantean inolako desbideradipenik gabe. Beraz, honela, justifikatu edo argudiatu dugu, gure abiadura ezin daitekela izan OIzaren ardatzaren noranzko positiboan. Baizik eta negatiboan izan behar dela, ze bestela indarrak ezin daitezkaien artean anulatu. Beraz, une honetatik aurrera, guia badakigu abiadura izango dela, minus I izango dela bere vektor unitarioa, OIz ardatzaren noranzko negatiboan egingo dugulako. Hau borratuko dugu, honekin geratuko gara, eta jarraituko dugu ariketak egiten.
Bigarren atalak esaten digu kalkulatzeko abiaduraren balioa, bere modulua, ez da, gu badakigu abiadura izango dela minus i vektor unitarioarekin, baina ez dakigu zenbat balio duen. Dakiguna da, abiaduraren balioa baldintzatu behar duela FE eta FBren moduluak berdinak izatea zertarako haien artean anulatzeko eta inolako desbiderapenik ez egoteko. Nola abiadura eta eremu magnetikoa perpendikularra diren, hau doa oi sardatzean eta hau doa oi ardatzean, beraz haien artean 90 gradu daude, esan dezakegu indar magnetikoaren modula Q bider V bider B dela. Hau dakigunean, indar elektrikoaren modula izango da Q bidere, berdintzen dugu indar elektrikoa eta indar magnetikoaren moduluak haien artean anulatzeko, Q eta Q kanpora doaz, beraz E izango da V bider B. Gu lortu nahi duguna da V, beraz askatzen dugu V, eta ikusten dugu abiadura izango dela 2000 metro segunduko. Baina horretaz aparte, bagenekien baitare abiaduraren vektor unitarioa minus i izango zera, ezta? Biderkatzen dugunean, ja vektorea lortzen dugu, beraz gure abiadura izango da minus 2000 i noranzko negatiboan metro segunduko. C atalak esaten diguna da, eremu magnetikoak kenduko balitz, nolakoa izango litzateke protoiaren egidura. Hau da, imaginatu eremu elektrikoa desagertzen dela. Nola eremu magnetikoa desagertu den, pentsatuko dugu. Protoiaren abiadura horretan zer ikusi dauka? Ez, eremu elektrikoa jarraitzen du egoten baitare, indar elektrikoa da, eremu elektrikoa badago eta karga bat badago, indar elektrikoa agertuko da, baina indar magnetikoa egoteko egon behar da, karga, abiadura eta eremu magnetikoa. Nola eremu magnetikoa desagertu den, indar magnetikoa desagertuko da. Beraz, hau da daukagun egoera, kasu honetan daukagu, abiadura jakin bat oi sardatzean eta indar elektriko bat OZ ardatzean, eta oi ardatzean ez daukagu zer. Galdetzen digutenean igidurari buruz hurrengoa egingo dugu. Egingo dugun izango da, jartzea, is ardatza, i ardatza eta Z ardatza. Ikusiko dugunez, lehenik eta behin, is ardatzean daukagun gauza bakarra da abiadura bat, ezta? Beraz, hemen jartzen dugu abiadura. I ardatzean ez daukagu zer, beraz, multzo hutsa. Eta Z ardatzean, zergaitik jarri dut azelerazioa, Z ardatzean indar bat daukagulako. Ente indar bat daukagunean, azelerazio bat daukagu Newtonen bigarren legea eskuan hartuta, ezta? Indar batek azelerazio bat dakar. Beraz, indar bat badago, esan dezakegu ardatz honetan azelerazio bat egongo dela. Abiadura bat egonez gero, bai, eta zer ez gehiago, orduan is ardatzen izango dugu HZU, igidura zuzen uniformea. Beste aldetik, Z ardatzean azelerazio bat daukagunez, izango duguna izango da igidura zuzen uniformeki azeleratua. Beraz, ardatz batean HZU eta bestean HZUa daukagunean, esango dugu hauen arteko kombinazioa egingo duela igidura parabolikoa. Goratzen baduzue lehenengo atxiergotik, badauzkagu bideoak eginda kanalean baita ere igidura parabolikoan esaltzen, igidura parabolikoan ardatz batean geneukan abiadura konstanteko HZU eta beste ardatz batean HZUa. Vale. Kalkulatzeko. Abiadura ezagutzen dugu. Abiadura ja kalkulatu dugu, beraz ez dugu kalkulatuko. Baina azelerazioa ez dakigu. Azelerazioa kalkulatzea nahiko horri izango da zergatik formula honetatik. Indarra dakigunean eta gorputzaren masa dakigunean protoia direnez protoiaren masa daukagu, indarra eta masa daukagunean, zuzenean azelerazioa kalkulatu behar dugu. Beraz, igidura eskatzen dizuetenean, gomendatzen dizuet alde batetik ardatz ezberdinetan banatzea, ikustea ardatz bakoitzen zer gertatzen den, ikustea ardatzen arteko kombinazioak zenolako igidura egingo duen, eta azkenik ikustea ardatzean agertzen diren aldagai zinematikoaren bakoitzaren balioa adieraztea. Indar elektrikoa izango da karga bider eremua, kasu honetan karga izango da protoiaren karga, masa bide azelerazioa, protoiaren masa, beraz, askatzen baduzu azelerazioa izango da protoiaren karga bider eremu elektrikoa, zati protoiaren masa. Sartzen ditugu datuak, ariketak eman dizkigunak, eta ikusten dugu azelerazioa izango dela 9,6 bideramar berramar. Beraz, ja, berdez jarri dut genukalako, gorriz lortu behar genuelako, ja, kalkulatu dugu. Zergaitik jarri dut Z, azelerazioa izango delako, Z ardatzean, azpi Z. Ez baduzu Z jartzen, ez dago inolako arazorik.